Gipuzkoako koparako finalera sailkatuta, behar baino gehiago sufrituta, baina lortu duzu finalera iristea. Bai, azkeneko partido batez ere oso zaila izan da. Baja askokin jungea, eta azkenean denboraldia oso luzea egiten nahi da, eta jendea, lesioekin eta gaizki, baina, azkenean helburua zen finalan sartzea, eta lortu da. Azkeneko partidua berdindu egin da, nola joan da partidu hori? Partidu oso parekatu egin da, momentu baten alde egin ginean 3 golengatik, baina, partiduen gauza edo eta bat baten 3 gol abantaia euki eta 2 galtzen jarri ginen, baina azkeneko momentutan ja pixkate lasaitasuna eta jokukin lortu da empatea eta azkenean sailkatzea. Zaila, baina ondo. Esan dugu sufritu egin dela, baina taldea jakindu behintzat berdinketa hori lortzen. Bai, batez ere azkeneko 2 minututan baloia igabe, baloia kontrario eukita eta empate hori mantentzea, batez ere defentsako lan gogor egiten eta mantentzea markagailua eta horrekin sailkapena lortzea. Olain finalera helduta ez dakit irabazta izango da helburua. Noski, hasikea kopa favorito bezala. Normalen gu izan geha ligan laugarren taldea, lehenengo 3 taldeak Liga Baska Euskal Ligan jolasteko promozioan ari jolasten. Suposatzen zen gu izan ginela talde fuertena, eta momentuz hori sortatzen nahi da. Ikusiko dugu, nola eristen gehan. Dara magoia ia behiatzi da bete jolasten, eta nekea eta lesioak pixka bat faktura pasatzen nahi dira. Finala irabaziara galdu, denboraldia borobila eta oso nazuentzat. Bai, pentsatu behar dugu, aurten izan da gure lehenengo urtea lehenengo territorialen, Gipuzkoa mailan. Gure helburua zen mantentzea, ez jaistea, eta lortu duna ia azkeneko momentu arte igoerako promozioan borroka hortan egotea, eta hori lortu laugarren postua ligan eta guain kopan finalen egotea da, azkeneko momentu honen izatezu. Hau da, pesatzen ez genduna eta lortu duguna. A la hora de están defendiendo bien, están haciendo lo que tienen que hacer. Denboraldi honek etorkizunari begira, taldeari sendotasuna ematen dio. Bai, pentsatu behar dugu lehenengo talden ia gehienak oso gazte die. Pentsatu dazu 12 jokalaritik 23 urtetik azpitik diela, bakarrik 3 veterano daude bakarrik. Hori, 3 veterano horiek markatzen dute diferentzia, baina besteak ere hor ziketa ona izan nahi dutela.